Izarra bazara, zatoz plazara. Musika jotzea, kantatzea, dantzatzea, antzestea, txistea kontatzea, bertsoak botatzea edo magia egitea gustuko baduzu, hauxe da zure aukera. 5 eta 17 urte artean badituzu, zatoz eta parte hartu banaka ala taldean, Izarrak plazara lehiaketan. Izen ematea martxoaren 17 arte egongo da zabalik. 5 eta 11 urte artekoek Donostiako haurtxokoetan eman beharko dute izena eta maiatzaren 26an Larratxo kulturretxean egingo den emanaldian parte hartuko dute. 12 eta 17 urte artekoek berriz, irubebikoitza.olatutalka.eus webgunean eman dezakete izena. Eta apirilaren 13an Kontadoresen egingo den kastinetik 6 emanaldi hautatuko ditu aditu taldeak. Animatu eta eman izena, Izarrak plazara!